popa, ez da popa, bez. Osea, da rockerilloa da, popan estilo apurtxo badeko, baina, bueno, gu rockeroa pentsetan gu definituten garela. Sales por la tarde, esperando a que se esconda el sol y te pide la botella que no terminó. Hemen montetan guz gauza, goitxik bajatzen guz gauza, bertan gure logelak eta deko guz, eta bertan horretan guz, eta hona etortzen gana zaietan. Que me invites a un trago de ron. Bai, 6-7 urte edo hasi ginen joten. Eta gero, bueno, dientes de luna, bai, joten genuen, joi moduen, lagunek izan ginen txikitatik eta hori, eta geratingo gara gitarri joteko edo, segundo laten egon ginen batera, eta klaro. Coloco los vasos en baldes que barren el tiempo perdido. Baina, bueno, dientes de luna, gaur eguneko dientes de luna fikatu zen, indala urte bete. Bat, birula. Ni Aimar Arejita Maia naz, da Gernikako musika eskolan segundo laetan, gitarra irakasle naz. Praktikamente gitaristak gehienak amendik pase die, fabrika de gitaristas. Gauze asko diez, osagarrizek usteot. Bat izen biherko litzeke kulturi egotie, bertan herrizen kulturi egotik izan gure deu, infrastrukturak egon biher diezela hori garatzeko, adibidez aretoak, kontzertuak emoteko eta ensaietako lokalak. Gu musika talde bagara, Ingus izenekoa. Ingus gara. Ingus izeneko musika talde bagara, musika eta Gernika artekoa. Musiketik aierteko gu baterize joten duela, da bere txin gauzen itxertan, hemen segetan gu. Amantxe sartunde. Ez dugu gibezte lekurik egitzesan. Ez teko kejarik. Domekatan bere familiz itorten da Bilboko eta jaten, da hor domekatan ezin gu jo, por ejemplo. Ati ezabalik, ondo txuten da. Ati ezabaldu bizut, sasaratu bizut neguen otxagaitxik edo duriz egaitxik, kriston satura zeinua sortzen da, da ez duzu lertzen hosti. Zan amaitzezu, 3 ordu bat zuzen hemen, eltxe zaraitxera, ez duzu lertxuten piperri ez lertxuten. Justo ez da dut guzti, neurek indabe euren proiektu ganera autogestia bat, monte die Gerniken sortu dan movimenturik desenti nahi egiten da, eta zekutzea panoramia, eta esan da, hemen ez teko lokalik ez ezer, mugidun biko gara. Batu zen grupo batzuk, eta azken filen, kriston lako montea, ez da hitze, hori, ez da injusta izeti, ez jaztek ilalekurik, danadek beteta, guri beti laguntasun eure mozku, ez asku, nahi zuen etorri bat txarratara, zingu, beste kontu batxik izan gara joan. Artzaldeon. Ondo torri Iparragirrera, ere gutxiko txutapurtxu bete hausan doien. Hemen elkartzen gara gu, hainbeste talde, hainbeste Gernikeko talde. Eta hemen ikuste zuen moduen deko zue estrenerizoa. Bertan kontzertu antolatu dugu uste osoan zier. Uda partik gendute, jaizek eta diles herrizetan da. Hemen deko ekipo barritxu bat dekogu, argi ekipo arrazugu, atagun dirutxu egaz. Iparragia sortu eta ona, ibilbide luze bat zango dauela, 10 urtera heltzekotan gauz. Da urtiotan gauzak asko betu dire, oberantz joan die. Nik esan bierra dekot, erreza ez dala izen. Gaur egun hobeto ikusten gu, ja dana apain jute dau, ja lan gehiena, komila hartin enge dekogu. Beti, Gerniken beti egon da movimentue, eta musikarekiko beti egon da movimentue. Pasak gaur egun, dauzen teknologizekaz, errazagoa da, erakusti ez, zelako biharra dauen. Musikaldetik bai variedade gehiago dau. Behatzi taldetik ino beste bitzen antzekoa igual bai, baina beste esan, abanikoa bastante amplioa da. Ondala, zortzurtea zizan, borroki lokala lortuteko, ondino bardin segiten duela, parte batek asetzuteko hori euren lokalan bierra o lo que sea, baina beste talde barri sortzen dauzenak, hemen gauzenan dobliek izango dira seguruna, egoiza ezpadien. Horrek dauz lehengu guen moen.
udale txiki ematen lokal ematen zaietako gaztieri, eta talde barrizek sortzeko eta aukitzeko aukera bat edo zozer itxeko. Alkatiri, beran partetik besoze jartzen badeu, da lokalak eta topetan mauz barrizek, ze hemen jenti gauzela makoitza beren kuadriako txokoan eta zaratiegaz jentiri molestetan da ez da la plana, da ia kolaboreta maia purtsu. Ez txungo, Da ez daike baler, Beste alde batetik bai eskerrak emotie aukeri emonduzkoen guztizeri, bai gazta asambladieri eta Iparragirreko jentieri, materiala itxitozkoen jente guztizeri eta batez be eurekaitxik engulako eurrera, engun bidie edo eurekaitxik engula. Zer, esan da? Nire laguntasun guztizegaz, de puta madre mutiek, eston bierra, hainzue, eta publiko guztizeri eskerrik asko etortzia itxik, eta long life rock and roll. Parteide bat. Venga, volvemos a empezar. Oso ondo monteta dago. Ganera eurek autogestinoa da izeteko, ni flipeino bat. Hemen gauz, Ongi etorri da nori. Zer, esan da? Eta holako lokalak eta aukitzeko, nik uste de puta madre, holako mila egon behar zein gerneketik. Ongi etorri da nori. Eskerrik asko etortzearen, espero dugu zuen guztoko izetia. ¡No pase! Ze talde zeu egongo die, zehatzen ez hola, esan dute. Ez egongo die... txosni, Estenari joa. Gero bukadilloak egongo die. Kamisetak salduten duai, kamisetak diskoak eta talde diferentia. Hori, istan bat. Eta gero... Zongo, gaizo? Gero taldiek. Kontzertuek. Karo, Bai, venga, bota, tu, así. Barrokan realizene topeko gana taldiek, estenari joa. Bueno, estenari joa. Vale, taldiek. Qué feo, ¿no? Itxoan, Ongi etorri da nori. Hemen gauz, Ongi etorri da nori. Zer, esan da? Eskerrik asko eto. Eskerrik hori. Vale. Todo pasa. Espero gustoko aizetie, da ondo paseo. Vale, Venga, va. Ni Kamara begire. Ongi etorri da nori. A mí me vas a explicar nada. No. Vaya basura. No.